detenido, palabras que se congelan, ganas... Landaretza lehortu egin behar da. Datorren uzta emankorra izateko, adaskak biluztu eta kimu berrientzako lekua sortzeko. Bizitzarekin antzekoa gertatzen da. Gertakariek denbora behar izaten dute kontatuak izateko. Horixe bera egin du Leire Ibargurenek, 56 urte Venezuelan eman ostean, Euskal Herriratutako Miren Egiguren emakumearen biografia ondu du. Leire, Venezuelara joango gara, zure bigarren liburu honetan? Bai, Venezuela, zehazki izango nuke Caracaseko Petare auzoa, eta hor Guajira izeneko beste lurralde bateare bai, baina, igual Petaren bereziki urte desente pasazitun Mirenek, ze gero Venezuelako beste hainbat herri eta ez ditu ezautzen, igual turista bezala jutean jendiek ezautzen ditunak, beak leku horietan etzan inoiz egon, urte guzti horietan Petare inguruen, bilizalako. Miren Egiguren puskak bilduko ditugu, bidaniarra bera, 56 urte. Egon zan Venezuelan esaten gabiltzena eta Petare auzoan urte asko, urtako gehienak. Nola iristen zara, Mirenengana? Nik Mireni buruz entzundanaken, hainbat lagune ondielako Venezuelan brigadista bezala edo kooperante bezala baitare, eta behaiek Mirenekin egon zien Petaren, eta hortiken bere histori batzuk entzundan azken, baina beharengana zuzenin eta pertsonalki iritsi naiz Miren Odriozolan bidez, dala aurreko liburuko protagonistien, Laura esaten zioten liburukue, haren lagune dalako, gaztetako lagune, eta gero Venezuelan bertan ere elkartopo intzeben Miren Odriozola Venezuelan bizitzen egon zanien, eta arek eraman nindun Miren Egigurenengana. Bigarren liburua, esan dugu, aurretik bebai, El Salvadorren egon zan beste Miren, eta bere bitartez Venezuela iritsita bebai. Ze emakume ez da, Leire, gure ikuspegietatik, ze emakume euskaldun eta ze bizitza izan duten? Bai, eta askotan nik uste gertatzen zaiguna dela gure oso gertu dauden emakumeen bizitzak ez ditugula ezautzen, eta Miren Odriozola adibidez, nerekin hainbat bileratan eskuz-esku ibiltze ginen, eta banakileen El Salvadorreko gerran ibilita zeola, baina oso gutxikak genuen berai buruz, eta pixket liburu hau egiteko informazio biltzen eta hazen itzenin, harrituta eta unkituta geranitzen ze histori zeon bere atzien, ez? Eta Miren Egigurenekin ere, bere historiekin, harrituta, unkituta, gero beharekin elkartu gehanin ere parre asko indeu, ze oso emakume bizile da. Eta bat nire herrikue da eta bestie bidanikue da, azpeititiken kilometro gutxira, ez? Orduan oso gertu dazkegu emakumeen oso bizitza interesgarri dazkebenak, eta horietan arakatzi eustet interesgarri dela. Fisika zientzietan eta gizarte eta kultura antropologian lizentziatua zu irakaslea zara, baina bazabiltze pentsamentu feministan eta lanien, bestak beste bilgune feminista, emagin elkartien bebai, bazabiltze lanien. Garrantzitsua da guztia ez da, Leire ikuspegiak zabaltzie, orain arte jaso ditugun ikuspegi horiek zabaltzie. Bai, eta igual, aipau, emagin elkartie bere momentun bilgune feministakin batean sortu zen elkarte bada, eta bere hasierako lana zen pixket dokumentatzi Euskal Herrien mugimendu feministak eukidun historie, eta hor gure genealogia feministak liburue dakeu, liburu mardule dana, eta Euskal Herriko feminismun historie nolabait jasotzeuna, eta aurrea beira egin nahi dugun herri feminista hortako, beharrezko dare bai atzetiken egon dien burruka horiedanak ezautzie, aitortzie, eta pixket emaginen gaur egun bai ikerketa feministak eta gero formakuntzata ere aritzegea, ez? Emagineko kide, baina bera aditua da euskal literaturan eta pentsamentu feministan eta bar, nor gehituko zaigu bai elkarrizketara gaur? Iratxe Erretolaza etorrikoa, gurekin emaginen ibiltzean kidie eta hori literaturan aditu edana. Nire bil liburutan ekarpenak egin ditun pertsona bada, Zirriborru Pasau eta Goitik bera errebizadun horietako bat,
Eta, bueno, askortz eskertze jot, beak egin duen lana, eta hortaz gain, gaur honea etortzi ere bai. Yo vengo de la pobreza. Petarera bizitzera joan zenean, Miren berehala ohartu zen egurrezko etxolek osatzen zituzten barrioetako bizimodua hobetzeko modu bakarra. Bertakoekin antolatu eta elkarlanean aritzea zela. Leire Petare, Caracas hiriko auzo bat. Esan dugu, ze moduzko auzoa da? Bueno, ni ez naiz bertan egon, baina, bueno, Mirenek konta dizkiten historiekin eta hasiera baten liburu ez gaki genuen oraindik nola ze izen edukiko zuen, baina hori ez, Mirenek bere bizimodu inguriko historiek kontatzeakun, Petaren bizi izen zanez, Petariko histori oso esanguratsuek konta dizkigu, eta, bueno, igual nola momentu baten pertsona bat bere bezutan tiroz jotako pertsona bat hiltze zaion, beste momentu baten tokatze zaion erditze baten laguntzien, nola han montazitu nahi bat haurtzandegi horietako umien historiek. Eta, bueno, konturan itzen bere bizitzan inguruko liburu hau idazten nahi nitzen bitartein, Petare auzo horren histori bate hain itzela jasotzen, eta, bueno, iruditu ziten izenburu egokile izetizakela liburuntzako. Eta, bueno, baitare lagun batei pasan edo niz Zirriborrue, arek proposatzen igual izenburu bezala Petare izena jarriko zitola, eta, bueno, hortik. Azpi izenburu hori bebai, Miren egigurenen puskak, puska horiek bizitza hori non kabitzen den, galdetu behar dizut, zapata kaja baten kabitzen da bizitza oso bat? Zapata kaja hortatik hastezea tireka, eta, bueno, gero behai egindako bisita guzti horietan kontaz eskigun historio jedanak daude ez. Eta dago baitare gaur egun eskualerrien bizidun historie baita, eta horreatiken liburue idazteako orduen Petareko historiez gain, saian itzen gaur egun Miren ere nola bizidan erakusten, eta horreatik kapitulo bakoitzen hasieran badago bisita bat, guk egin dizkion bisita horiek kontatzen ditun zatitxo bat, ze, bueno, konturan itzen, gaur egun eskualerrien daken bizimodue, koherentzien dijula Petaren zazken baloriekin, eta Petaren egin zituen proiektu, eta kontu guztiekin. Nolako izan behar da? Euskal emakume bat baserri batetik Venezuelara doana, kooperazio lan hori egiten orain 50 urte. Nolako izan behar da horrelako emakume bat? Eta gero, aportxo bet esan didazunaren arira, nolako izan behar da 56 urte eta gero Euskal Herria datorren emakume heldu hori, gaur egungo bizitzarekin aurrera egiteko bai Euskal Herrian. Nolakoa da Miren? Bai, nik uste Mirenek energi izugarri daken emakume badala, eta gaztetane alazala, eta, igual eskualerrien etzala kabitzen, ez? Beak komentatzeu askotan, beak ikustezuna zala jendi, nobiluekin eta umiek eukita hemen atea bizimodu, eta behai horrek etzilola betetzen, ez? Beak beste zerbait nahi zulain, eta, hor erabakizun Euskal Herritiken hasiera baten misiolei bezala jutie Guajira, eta han 3 urte pasabondoren, han juntzan ezautzen kooperazioen mundue, bere kontraesan guztiekin eta bere talka guztiekin, eta, honea buelta berra izen zuen, bere atxek istripu bat eukizulako, baina garbizaken berritzea area bueltatzen naizula, ez? Eta, hoxe, nik ustet... Baina buru jabe, ez da, zeure destinuen jabe zaranien, emakume indartsu bat bakarrik doalako eta bakarrik da bilelako, esan duguna, orain urte asko, gainera, beste sasoi badanin eta beste testinguru bat, eta hasierako misioetatik gero aldentzen dabe bai, ez du botere hori nahi, estatuarena, elizarena, berak bere bizimodua, askatasunez, komila artean. Bea oso emakume fededunezan, eta gaur egun ere beak esaten du, fededune izaten segitzen dula, baina fedi ulertzeko bere modu asko alda dela garai hartatik enez. Eta, nik igual aipako nuke Euskal Herrira itzultzeakuen, hainbat istilu eta arazon ondorioz nahiko gaizki itzulizala bea, baina, jakin izen dula Euskal Herrien bere tokile topatzen eta bere ibilbidiekin jarraitzen, ez? Eta beak askotan ezateu, honea bueltatzen zanien, pentsatzezula, 2 herritan bizi izen dela, baina beha etzala ez amengu eta ez angu ez. Hemen etzala nahiko
hemen gu sentitzen eta han etzala nahikoan gu sentitzen, baina gaur egun ja kontura dela ez, osea, badala, bai amengu eta bai hangu ez, hango jendik bertakotzat hartzeulako eta bea hemen gu edalako. Duintasun asko be bai, duintasun asko bere historian eta bere izateko eran, Euskal Herrira buelta horretan, bestak beste pentsio kontuak esate baterako, bide diru, saririk barik, bebai, eta lan egin behar du, baina ze duintasunez eta azkanien esan didazuna lehen, ze koherentziz jarraitzen duen bera izaten. Hori da ez, igual, bea buelta zanien eta pentsioen bile edo hasi zanien, hainbat, bulego desberdinetan zegokilon pentsio horren bile, esan zegoen behai ez zegokilola pentsioik, eta orduen erabakizun lanin hastie. Egile dare bai, beha lanin hastiekin baitare, ohituta da honez lanitea eta bestientzako lanitea eta zaintza lan horieta, behai lanin hastiek ere eman zilola olako bizipoz bat, eta gaur egun laniten du emakumea heldu bat zaintzen, baina osarrodan emakume heldu bat zaintzen, gaztetan bere etxin bizitzen egon zana, eta bueno, bea hola guztua da, baina hori, aztin 6 egun gutxienez pasakoitu emakume honen etxin, eta ordu pila bat pasatzeitu beharekin. Ni 50 cuentos estivales gomendatzen dizuet. Liburua, errenderiko Panderiako idazle berri batena da. Marian liburutegian bakarrik saltzen da. Oso atsegina da. Ilustrazioak ere badauzka. Orduan, ez dezu denbora luzerik eman behar. Denborarik ez badakazue, ipuin bat edo irakurtitzakezu. Eta, atsegina da, eta denbora pasatzeko primeran dago. Esaten dugunin erreferentziek, Leire, azkanien liburu horretarako dalako. Aitortza egin, bizirik dagoen, hori be oso garrantzitsua da, bizirik dagoen emakume bati, egindako lan guzti hori eta bere bizitza jaso, honen guztiaren garrantzia galdetu behar dizut, zergaitik hartzen duzun lan hau guztia, gertuko erreferenteak behar ditugu bai, ezta? Gure kontakizunetan. Bai, nik uste, emakume desberdinen biografiek azaleratzeakuen, emakumeek bizi ditzakegun, bizi moduen inguruko iruditegile zabaltze deula, eta importanti edala hori ez. Modu desberdin eta bizitzeko aukeri edakeula erakustie, ondoren guei eta geure buruei baitarea. Eta nik uste, emakume baten bizitza ezagutza ematen dugunien, hori egiten degula ez, iruditegi hori zabaltzen laguntzen degula, eta bi liburu hauen helburutako bat bai izen da hori. Hortaz gain, igual aipau ez, Miren Odriozolak bere liburun aurkezpenien bai komentazuen behantzako emakume danan bizitzan inguruen idaztia izango litzekela interesgarria ez, eta hori ere interesgarria irutzezatez, hortiken ulertzie, azkenin edozein emakumen atzien ere badaudelako mileka histori interesgarri eta jasotzeko modukuek, ez? Ostatze aldera, esan duguna, askotan emakume askoren bizitza de, ikusezin izan dalako, orain arte da bada sasoia, bagabiltz, basabiltzate, honelako liburuak egiten, esan duguna, helburu asko izango ditu, liburuak bat, irakurte erreza izatie, jendearen gana iristie, Miren iberari aitortza hori egitea, jasotzie testigantza, zemat gauza honelako liburu baten barruen? Bai, oiesek, zeuk aipaituzuna, azkenien askotan hauek lehen aipau bezala, emakume hauek gure ondun bizidie ez, eta bizitzan hainbat lan egin dituzte, eta guk horiek entzutie eta jasotzie eta aintzat hartzie uste garrantzitsu edala, eta baita ere aitortzie bizik dauden bitartien, ez? Eta bai Miren Odriozolan kasun da, bai Miren Egigurenen kasun, liburu aurkeztu genuen egunien, han jendetza bat bildu zen, da jendetza horrek erakutzizun interesakin, bai bat eta bai bestien ikusten sentiuzila aitortuta, ez? Egin deben bizitza hori aitortze zitzaioela, ez? Jaso zebela, eta nik uste hori ere importanti edala, ez? Hori alako beste galderetako bat nola jaso duen Mirenek
prozesua dalako, karo pandemia bat egon datartien bebai, hau guztia egiteko, elkarrizketak izan dituzu berarekin, joan etorriak, elkarra ezagutu, bere zapata kaja hori esan duguna, dokumentuak, argazkiak, bere idatziak eta jaso, lan handia bebai, leire zelan jaso dugu berak azken emaitza? Bai, niretzat azkenin ardura ondile zan ez, beste pertsona baten inguruen idaztie, ardura ondile sortzen dizu, esan dezakezuna, beak ezatien nahiko lukena, horredanan ingurun ez, eta bere aldetik ene ustez, konfiantza ariketa ondile dela hirugarren pertsona bati bere bizitzan inguruko kontuek kontatzen lagatzia ez. Eta bueno, nik hori kezkaz bizinun hasieran eta orduan lehengo bisitatan zan, ea konplizidade hori zenbateainoko reala zan eta zenbateaino lortze gendun konfiantza hori ez. Eta egile zan hasieratiken nahiko argi ikusi nun, liburu hau idatzi halko nula, eta halko nula edo idaztiek mereziko zula, naiz eta gero histori guztio ordenatzi eta ez da nahi erresa izen, eta hor lagundu dit baitare bisita horiek kontatziek, pixke baitare kontatzeko ni nola zentiu nahi zen prozesu honek iraundun bitartien. Kontakizunerako ari bat dalako, klaro, zelan ordenatu hau dana. Azkanin hori da zure lana, guri helerazi, ze gertatzen ari den miren eta bion artien, eta bada, kotxe hartzen zu, bizitan zoaz, berarekin hitz egiten duzu, jasotzen duzu hori guztia, lana hortik, ez da, alde horretatik, eta ordenatzen oso irakurterrezadan liburua. Leire, azkar due, ez da? Eta zehatza da eta kontakizunera zu ez bebai, harira zu ez bebai. Bai, ni zaila naiz idazten liburu bat, nun hor dauden historiek egongo izen erdigunien eta hortiken ezautukoan mirenen bizitzia, beak bizi izendako gauza horietatiken. Eta pixket baitare barri hortako bizimodu ere erakutziko diguna. Eta gero baitare esan idaztezunin beti idazkezula lagunek inguruen ekarpenak egiten dizkizuenak eta laguntzen dizuenak zezati mostu, zezatitan inder gehiago jarri, eta gero azkenengo buelta hori mate jo editoriek baitare, eta editorin lanare aitortu berreko edala ustet. Emakume bizi ezberdinek, eta dinot, emakume izateko modu ezberdinek, zema lagun dezaketen, ereduak sortzen eta azkanin guretzat beda inspirazio iturri, atzetik datozen emakumientzat. Amatasun eredu ezberdinape bai, miren hilobak oso gertu ditu. Bai. Ama izateko eredu ezberdina dalako, miren enabe bai. Bai, mirenek bi seme adopta zitunan, bi seme hauen beste arreba bate etxin asko ukizun, eta badake pixketa alabatzat, naiz eta papeletan eta ez daken ofizialki alabatzat hartuta, ezin izentzulako. Eta bai, bi seme horietako bat oraindik Venezuelan bizi da, eta haiek ere ondorengoek eukituzte, eta amonare bada gaur egun ez, eta beharrekin oso pozik dago, bere aukera horrekin, eta seme alaba horiek ere komunidadin azizitun azkenien, Ana Maria berekin bizizan baitare beste kooperante lagunekin, eta barrioko etxietako beste emakume pila batekin. Orduan... Literatura nire ustez, oharkabean pasada Lolitaren ama, Nabokoven Lolita liburuaren ama, Charlotte Hayes, bera. Oso personari konplexua da, oso kontraesarkorrare bai, eta niretzat interesgarria da horregatik hain zuzen ere. Agian moralki ez da zuzenena, baina bere konpletasun horretan niretzat interesa du erabat. Eta ez zuen merezi Nabokovek emandako patua, egia esan. Enamoratu ez dakit, baina unkitu eta harritu ninduan liburu bat, ipuin luze bat da, El Txal, Zintia Ozik idazleak idatzitakoa. Oso gogorra iruditu zitzaidan, baina oso sakona, oso unkigarria. Oso biografia zalea naiz, baina aipatuko dute biografia, modu klasikoan idatzitako biografia bat, uste baitet, generoa pixkat galtzen ari dela, eta asko estimatzet.
Leire Ibargurenen Laura esaten zioten. Miren Odriozolaren ibilera kontatzeitu, eta kontatzen du gauza personal bat, baina nola kolektiboa izan zen, eta aurre ere modu kolektiboan irakur daiteken, eta liburu oso ona. Mirenek San Salvadorera jarrita, hegazkinez atera zen Managuatik Kostarrikara. 1983ko otsailean iritsi zen, eta handik aurrera, Ebelinek ipinitako Laura Goitizenarekin aurkeztu zuen bere burua. Hizkuntzaz, kulturaz, transmisioaz, amatasunaz, bertsoez buruz nabil Iratxe, amaigabea dalako, zerrenda, zure ikergaien zerrenda, baina batez ere literaturari maitasun hori, euskal literaturari maitasun hori, eta zenbat gauza, lor daitezkeen liburu baten bitartez? Bai, liburu bat tresna bada, pentsatzeko, eta irudimena ere astintzeko, ez, bietarako, bada tresna bat. Emagin elkarteko kide, zarete biok? Lagun izateaz gain, apurtxo bete Leirek esan digu, bazarala konplize, Iratxe liburuen apurtxo bet ikusi, ordenatu, lagundu, sortzelan horretan. Bai, konplize asko, ez? Nik uste konplize talde bat egon dela hor, eta elkarre ezagutuko genuen pixka bat, hainbat proiektutan konplize aritu garelako elkarrekin, eta bai, hori polita izan da, eta emagin niretzako, ez, emagin bada dokumentazio bere momentuan, eta momentuan formazio eta ikerketa zentro bat, eta, bada ere konplize sare bat elkartu gara hor, feminismotik, euskal kulturatik, euskal herritik, pixka bat ikerketaren bitartez eta formazioaren bitartez gizartera aldaketan eragiteko, ez, eta hortxe, lehenago ere ezagutu ginen, ikuste dut elkarrezatu genuela irakurle talderen batean, uste dut, hori pentsatzen nuen elkartu ginen. Irakurle talderen batean. Bai, Azpeitian, uste dut hortxe. Bai, Azpeitin, bai, elkarrezatu genuela, baina egia da, ez, emaginen sareare batean. Saion baten, edo, ez? Bai, saioren batean. Eta gero, batez ere lan eta lagun ere, emagineko... Hori da, emaginen gero bileratan eta elkarrekin hasi ginen biltzen hilabetin behin, gaur egun oraindikene biltzegea, eta hortiken gero sendotu da igual gehiago harremana eta konfiantzie, olako proiektu eta konpartitzeko, eta baita ere Iratxe badalako erreferente bat literaturan inguruen, eta lujo badalako, ez, aukera hori eukitzie, beharekin kontatzeko, eta bere laguntza hori jasotzeko. Pentsamendu feminista, uztartzen gure egunerokuen, zelan ulertu hori? Ezin da galdetu hau, ezin dalako erantzun baten, baina zelan ulertu hau, lan hau guztia egiten duzuena, zertarako? Batetik gizarte egitura eta pentsamendu matxista batean ez digarelako guztiok, eta beharrezkoa dugulako guztiok deseraikitzea gauza begiratzeko eta gauzak eta galderak sortzeko ditugu moduak, ez? Azken batean, badagoelako genero zapalkuntza bat, guztiok erreproduzitzen duguna, guztiok ez igarelako esan dezagun sistema jakin hortan eta deseraikuntzarik eta bada. Eta pentsamendu feminista bada, azkenean ez, begirada desplazatzeko, gure jarduteko moduak desplazatzeko eta gure galderak desplazatzeko ariketa etengabe bat gizartere hierarkia horiek ez, nolabait. Deseraiki eraikitzeko noski, eta balio dute honelako liburuek, honelako istorioek, lehen berbetan egon gara, Iratxe erreferenteak, gertuko erreferenteak, ze baliogarria bai, ezta? Albora begiratu, inguratuta gauzen emakumeen lana zain izan dan ikusi, kasu honetan jaso, balioan jarri. Bai, eta kasu honetan gauza asko daude, baina bada interesgarrian nire ustez ez, 70ko hamarkada hitz egiten dugunean, eta hamarkada hortan borbor egon zirela borroka asko, berpizkunde kultural, politiko, erresistentzia asko jarri ziren martxan, eta interesgarria da nola, ez borroka haietatik edo erresistentzia hainbat bizi ibilbide garatu ziren, eta gure memoriara eta memoria kolektibora bizi ibilbide jakin batzuk ikusgarriago izan zaizkigu, eta adibidez, Miren Egigorenen bizi ibilbideek ere badute hazi, garai hartako borbor hori, baina zaizkigu hain ezagun, ez? Eta interesgarria da ere, ez bakarrik nik uste dute emakume erreferente batzuen karpena dakarrelako, beste bizitzeko modu batzuk ikusgarri egiteko ez bada, gure memoria kolektiboa ere beste foku batzuetan ere arreta jarrita birpentsatzeko, ez? Borbor hartatik bizi ibilbide interesgarri asko sortu ziren,
eta, bueno, Miren Egigurena bada bat beste askoren artean. Baitu, guantxe argitaratu deu eta nik uste aipagatzekoa dela, gauden mendeurren honetan, Elkano eta Euskal Herria nola egintzen posible lehen mundu bira. Liburu xume bat da, liburu oso divulgatibua, edo zeinentzako horren berri izateko egokile izan litekena. Gainea, ale guztiak euskaraz daude, baina euskaraz eta gazteleraz, euskaraz eta frantsesez eta euskaraz eta inglesez. Bitu, aukeratuko nuke, ez da erresa, baina aukeratuko nuke Red Bayko aztarnategiari buruz Pars Kanadak aterazun liburu sorta, 5 aledia, inglesez eta frantsesez idatzita dago, eta bertan intzian induzketak, eta bertan beste San Juan Leontziaren aurkikuntza egin zuten, eta hori guztia biltzen duen liburu sorta. Ez da erresa, egin esan da, batetik gauza asko daudelako, eta ez nuke jakingo gola garbi zein heldu, baina behitu, bat botatzekotan, esango nuke The Wall of the Newport Medieval Ship, hau da, Newporten topatu zuten erdiaroko euskal ontzi bateri buruzko liburu bat da, orain dela pare bat urte publikatutakoa, eta benetan ikusten da erdiaroan dagoeneko euskal itsas jarduerek izan zuten edapena Europa guztian. Ni bi arrazoi nagusigatik irakurtzen dut. Batetik nire lanbideagatik, ni izatez historialaria naiz, orduan etengabian irakurtzen jardu behar izaten naiz, bai dokumentu zaharrak, bai publikatzen dian liburuak, eta bar. Eta bestetik niretzako plazer handi bat da. Nola baita ere nire egunerokotasunetik alde egiteko zerbait, eta beste gai batzutan burua pixka bat nekatzeko edo erabiltzeko modu oso eder bat. Liburuari buruz, zer esan? Iratxe, horren beste irakurrita gero bai, esan dudalako irakurterreza iruditzen zait, era gozo, gertutasun batetik idatzita dagoela, oso zehatza, dinot, irakurteko oso erreza da, interesatzen zaionak asko gozatuko du liburuarekin. Ze iritzia daukazu liburuari buruz? Bai, oso interesgarria da bizi bilbidea bera, baina niri hola zimarratzekotan badago gauza bat izugarri gustatzen zaidana liburuaz, eta bada Leirek berak hartu duen ahotsa. Azken batean biografiak egiten direnean askotan, biografia kontatzeko modu klasikoan, biografoaren ahotsa isilean edo neutro modura aurkezten da batzuetan, ez? Eta iruditzen zait osoarik, eta inoz ez da neutroa. Azken batean badago bizibilbide hori jasotzeko prozesu bat, eta prozesu horrek da prozesu kokatu bat. Posizionamentu bat, garbi, bai. Eta baldintzatua ere izan dituzun aukeren artean da bartabarrez. Eta iruditzen zait, liburuak baditu denbora guztian bi atalez, zure bisitak, eta horre kontatzen duzu, pixkat biografia biltzeko prozesortan izan dituzun zalantzak, izan dituzun aukerak, izan dituzun mugak, eta baita ere, posizio alde hori Miren Egigurenen bizitzarekiko zurea konparatzen, eta gero dago, Miren Egigurenen kontaketa. Eta nire bezik interesgarria erutzen zaita ahots hori, batetik, esaten digulako edozein biografia dela kontatzen duen horrek dituen aukeren eta posizionamenduen emaitza, eta hor zalantzak eta galderak ere jartzen dituzulako eta... Nik uste, liburu hontan igual Mirenen bizitza hori jasotzen egon naizenien eta batiz bat Mirene kontautako historiek hainitzelako idazten. Igual neuke berranakelan ere ahots hori adierazteko eta hortiken egin nula, baita ere Mirenen gaur egungo bizitzi ere erakusti nahi nulako eta pentsatzen egon nintzen aurreko liburuen, igual ez nula behar hori sentitu horren beste, baina aurreko liburun egile da beste pertsona batzun ahotsak sartze zila. El Salvadorren egin genitu nahi bat elkarrizketan ahotsak eta orduan haien ahotsak aukeratzeakuen edo zer esan eta elkarrizketa horietako ze pusketa jarri zer ez jarri, nik uste hor ja igual nire behar hori atean nula edo horrekin azetu nula edo. Egindako gauzak, Iratxe esan duzuna, ez egindakoak. Azkanien hori bebagaralako, ez da? Egiten ausartu garana eta egin ez duguna bebai, hori bebagara. Gure adineko neskentzat,
Ze begiradarekin irakurrita, zer geratu zaizue egile moduen, Leire, iratxe zaube, irakurle moduen eta apurtxu bete, aditu moduen bebai, esaten dugulako, nik neuke irakurtzen, enuke gaur egun daramadan bizimoduarekin eta eziketarekin eta egun bat berere iraungo petaren. Edo bai. Testu inguru aldatzen badan, miren izan da, edo bai. Iruditzen zaialako, askatasun ariketa bat izan zela bere momentuan, oso arriskutsua bai, eta ausardi asko behar zuena, baina zererekin geratuko zarie, bai bat eta bai bestie, kontakizun guztia jaso eta gero? Ni gera naiz peniekin berta ez jutie eta lehenengo pertsonan auzo horiek eta ez ezautzie, baina hori pandemi bat egon da tartien eta ezinezko ezan berta jutie ez. Eta eharrena izango litzeke miren beharekin jutie, baina bakit hori ezinezko dala momentuz. Eta hoxe, igual lehenengo pertsonan toki hori jasotzie, hori bai gera zait arantza hori, baina aldi berine guztiz konstiente ezin zala, eta gainare egile da gaur egun avionak eta oso errexartzitugula, eta ez zala ez dara ezinbesteku ez. Bai, nik alde batetik bai ikusten dut bizitzare du hortan dagoena da, genero rol batzuei uko egiten diozunean zabaltzen zaizkizun aukerak, ez? Badago hori, berak uko egiten dio bere genero rol, ez? Familia egitura bat osatzeko frankismoak eta euskal komunitateak emandako genero mandatu hori hausten du eta horrek zabaltzen dizkio bideak. Hori iruditzen zaila berez, ideia bezala, ariketa bezala interesgarria, eta gero uste du liburuak eta Leireren ahots horrek ere jartzen dula zimarra, badagoela, petalera joaten da, ariketa guztia egiten du, badago elkartasun bat, baina badago privilegio batzuk ere egon badaude. Miren egigurenek berak dituenak, sare horietan, dirua, baliabideak eta sortzeko hain zuzen ere Euskaldun delako Europar zuria eta egitura guzti horrek ez. Gauzak okertzen direnean ies egiteko aukera hori. Hori da. Eta orduan, jartzen dizkigu ere mai gainean galdera guzti horiek, garai hartako borroken emaitza izan diren elkartasun mugimendu batzuen inguruko, galderak ere jartzen ditu, eta uste dute Leirek ere gogo eta egiten duela bukaera, dekolonialitatetik ere nola birpentsatu behar dugun guzti hori, eta iruditzen zait, bi ariketa horiek ere interesgarria direla, ez? Miren egigorenek ematen digun bizibilbide berri baterako guk guztiok aukera zabaltzea, eta bestetik nola birpentsatu behar dugun gure iragana ere ikuspegi hortatik, ez? Miren behare oso kontziente zanez, bere privilegio horietaz, eta askotan aipatzen du, beak barri horta bizitzea juntzinin, lehena biziko gauzi behaientzako izen zala, pasatzik denbora asko, komunitateen parte izeteko, eta komunitate hori ezautzeko, eta behaiek ezautuek izateko barri hortan, eta gero, behin ezaututa gero azizila, pixket lanin, eta baina beti beak nahizula, pobri izen, behaietako bat gehiago izen, baina aldi berin oso konstiente zala, hori ezinezku zala, zebeak aukera intzun hor bizitzie eta bertan bizizan jende askok ez. Eta, behak hori ere askotan aipatzen du ez. Ontsek nau irakurten, el encuentro, Sandor Maraiena. Ez dut esango inzein jen, denbora asko ez dutela irakurritzen. Nabila irakurten Phil Lynott zinezin nabeldarien biografia bat. Felipe Sesto. Bai, irakurten duen, gaztetan gehiago. Edgar Allan Poe, holakoak. Bai gustaten jaztez, apurtxu bet thrillerrak eta Asa Larsonekuek eta Millennium eta horrek apurtxu bet thrillerrak, bai, beldurrezkuek bereziki ez jaztez guztetan. Ez, orain ez. Gaztetan bai, baina orain ja ez. Ez, filmak bakarrik. Irakurri oso gitxi. Bilurre berton mundun da golez, ez dut bilurrek ezagu gertatu gure. Ez errekadutan urten nahi eta ez dakotor libururik. Ez dut eramaten. Ez. Ez, momentu honetan ez. Nobelak entzunitzen zara, purbet, sartzen zara bertan munduen, eta pertsonaizekaz, eta hori, eta orduen bada, pelikule bat ikusten dozun moduen, bai zeure buruen. Poesia ez dut ulertzen lar, eta bestia, ez da hitz. Bogal poesia, bai. Poesia
da sakona hau, ez da asko pentsa erain egiten da alako zozer, bai. Idatzi jarraitu beharko, konpliz izaten honelako liburuak idazteko, kaleratzeko, guk irakurtzeko eta egoteko. Beharra badago. Bai, baita ariketa ez, ikasteko ere oso ariketa ederra da. Eta elkarrekin pentsatzeko bide bada ere ez. Eta jarraitu bide horretan? Bai, asmoa badugu ez, bide horretan. Ez dakit liburu honetan, emaginen behintzat, emaginen buelta hortan badugu asmoa bai edo ez bestelako liburuekin, edo bestelako ez... Bestelako proiektuekin bai, o jardunaldi dira, edo formakuntza desberdina dira. Eta egia da, ez idazketa kolektiboa ere, adibidez, ariketa hori ere egin izan dugula taldean idaztaren atestoak, lisiperen buelta hortan, eta, bueno, iruditzen zait, horre ez, badugula espazio bat niretzako behintzat oso privilegiatua, elkarrekin pentsatzeko modu kolektiboan eraikia, eta gutxi da, bueno, momentu enten agian ez daude asko. Leire badaukazu? Proiekturik eskuetan beste biografia batena, edo behin hau lantan egin dara, apurtxo lasai egon. Momentuz lasai egon, eta disfrutatu, nola liburu hau oainaikan aurkezten leku desberdinetan, eta jendik abertze iruditzen zaikon jaso, eta mirenek bai bere biografia hori kaleratzien nola sentitzean ikusi, eta horrekin disfrutatzeko, edo bintzet arreta gehiago hor jartzeko asmotan. Boterearen ankerkeria salatzeko novela. Genero poliziakoaren markopean, zehatziak gogoarik eta planteatzen du hausnarketa pizteko. Miren Gorrotxategik gazte literaturara salto egin du. Eleberria oso zorigaiztoko sentitzen den Lima neskaren inguruan ondu du. Istorioak euskal mitologiatik edaten du. Egungo errealitateaz jabetzeko ekarpen poetikoa. Egileak bere lana oztasunaren eta berotasunaren arteko talkatik eratorritako ur pelikularekin alderatu du.